Beraz, hemen gaude Cortina, pentsatzen aldugu Kortxikan, momentu honetan, kontestu historiko bat indarren jartzen ari dela, zeren ezaguna denez erakunde armatuak FLN-ek, alde bakarreko behin betirako suetena iragarri du. Ulertzen alduguna da hemen prozesu politiko bat dirudienez martxan jartzen ari da, eta jokoan dagoena da esparru politikoa osorik ideki dadin, hain zuzen ere, beren estatus inguruan, Kortxikarrek demokratikoki eta libreki erabakitzeko eskubidea irabaz dezaten. Nik uste dut, hor artikulatzen ari dela konfrontazio politiko bat, oso-oso antzekoa dela hori ere bigarren puntua Euskal Herrian emaiten ari den egoerarekin, eta dela Kortxikar herritarren borondate demokratikoa, zilegitasuna, estatu frantsesaren alde bakarreko legalitatearen kontra. Zer, hain zuzen ere, lehenago komentatzen nuen prozesu politiko honetan, badaude hiru oinarri, adostasun zabalaren inguruan oinarritutakoak, lehenik eta behin, dela urte eta erdi, egon zen bozka bat Kortxikar hizkuntzaren alde, eta hor baita sozialista frantses batzuk, baita eskuindia frantses batzuk bozkatu zuten. Jakinik ofizialtasun horrek topo egiten duela Frantziako kuadro konstituzionalarekin. Bigarren adostasun politikoa eskatzen dute orain estatus politiko aurreratuago bat Kortxikar identitate nazionalaren aitortzan finkatua dena, eta horretan ere bozka bat gehiengoarena bildu duena lurralde kolektibitatean egon da azkeneko hilaitetan. Jakin da onarpen aitortza horrek topu biten duela horretan ere beraz frantses konstituzioarekin. Eta azkenik lurra etxebizitzaren eremuan egoiliar estatus bat eskatzen dute gehiengo osoz, ba eremuri merkatu librearen esparrutik kentzen duena eta finkatzen duena lurra etxebizitzaren arloan transakzioen egiteko aukera Kortxikan bizitzearen baldintzari. Besterik gabe, gu elkartasun osoa adierazi nahi dugu Kortxikar prozesuari, eta adierazi beraz gure sustengoarekin kontatzen ahal duela.